amendaku geure lehenengoko elkarrizketatu, Apa, egunon. egunon. Esto guzan haulan spoiler handirik egin, holan jaipe manteniduteko, bai, bueno, nik aukere emongo txute aurkeztuteko zeure burue. Vale, ni Gorka nahi eta Bermioko aiar musikataldeko gitarristie eta abeslari zenai. Oso ondo, datorren aztien okiko zuie kontzertu, ez da? Ahí está, danazteko eguenan egongo gara Lamerako esenatokitzen. Gu, aiar egongo gara, bederatzi txerdizetan, eta gero Bermioko beste talde bategaz joku, Elisabel Txegaz. Oso ondo, orduen Bermioko taldien egune izango da. Ahí está, seguenatan normalino lan esaten da, azken urtitan. Ze ondo, posten nahi. Estenatoki handi zen, horrek ze sentsazio moten dau. Ikutuzu... Bai, askotan, bertan. Eta txosnatan bai beste rollo bata. Egize da, handizebe, esen aizo handize da, politxo dau. Txosnik bebai beran sarmi edako, saskanien txikitsu da, bai bertan sartun dezauz bebai karpazpizen, genti askoz be urbila sentiten zu, beste rollo bata, bai, bueno, bizetako bakotxadako beran ikutue. Ahí estaz. Bale, eta orain, galderak azaziko gara. Venga, ba. Aurkezpentsu hau egin da gero. Zelan sortu zen aiar proiektuen idei, Aiar sortu zen, gitxi gora bera, 2018 zen edo. Aurretik okitzen zandun beste talde bat erdera sabestuten zandune, Zona Zero, eta nik planti esan txatien neure taldekidieri beste proiektu bat itxie, euskera sabestute auta bestie, eta purtsu betolan hasi izan, ja te digo, 2018 zen, lau Bermio tarrazi izan garan bertan momentuen, eta hori, eta gaur arte. Oso ondo, orduen dana da euskeraz, oingo proiektuen dana da euskeraz. Bai, aiarren ja 3 disko dakuz ataraduz, eta 3 ez euskeraz, bai ez daz. Orduen, hartu naldu aiar euskal mitologizeri erreferentzi moduen, talde moduen. Bai, hori da, hortik hartu zandun idei esan edo taldien izenan ideie da, hori euskal mitologiko personaje batetik hartu zandun. Iparraldeko personaje bata. Ara, bitu, kurioso. Bai, adarretati datorre da personaje mitologiko bat, iparraldekue. Deabruen irudikapen bat edo ez dakit. Beitu, orduen pentsata, ez? Bai, hori da, mitologizen aditu edan pertsona batek igual hobeto azalduko zauen hau, bai, ya te digo. Bai, berez idei hauri izan. Oso ondo, orduen hori, proiektu bate proposamen barri bat, bai, pentsata, ondo, kontzeptue, ideia, izena bera. Bai, izena bera, bai, da, azkenien roka bakizu ez dakizer deabru auta bestia arduen, iruditeri hori eta euskal kulturi gazapurtxu bendaztata orduen hortik etorriko zan idei edo kontzeptu hauri izan. Ondo lotute. Oso ondo. Hemen dako nik apunteta, Errautsak, Ordinik, diezuen albumen titulu batzuk. Eta azken urtien zabiltzie singela kataten. Ahí estaz. Okerrezpan hauen, sino bakizu, Bai. Zuzendu. Eta esango lekide estrategi aldaketa bat edo, zelan ikusten zuie, edo naturalki urten dan zer da? Egiz esan da, naturala ez da esan. Osea, azken diskue bai grabazan dule estenak deitzu zan, eta disko hori publiketerako orduen bai pentsazan duen, apurtxu bete metodue aldatutie eta single moduen ataratie abestizek. Zeitzik, ikusten zandulakon, holan abestizek gehiago entzuten ziren edo atentzino apurtxu bet gehiago lortuten zauielakon. Batez be, jakintze gaur egun musikie konsumiteko moduek eta asko aldatu diez. Eta ez da holan oitxure askori pesbe diskueko zorik entzuteko horregaitzik erabaki gendun holan itxie. Bai, azken nien gaur egun be singelak asko entzuten diez. Bai, ez da, Gehizeuk ez lomulte diez, igual. Bai, eta ikusten dabe ez bakarrik Euskal Herri zen, mundu maien apurtxu bet tendentzi zeuri dala, orduen horregaitzik esan zandun. Proba ingu. Eta egize da, lan gehiago emoten dauela, lan karga handiz hau edala, sedako zuz promozinu eitzeko, 5 promozinu bizuz ez bakarra, orduen askoz belan gehiago da. Gero emaitzek, bai, asmaten diez. Edo obi hauek esan dize emaitzek gure kasuen, hauri da. Eta datorren asteko zuzenekuen zer aldu topa? Datorren astekue esango da gure birako azken kontzertue, orduen
Bermion da, jaizeti ez, apurtxu bet mimeku kontzertue, sorpresatxuren bat daku preparata orain arte biren ez duguna egin, edo orduen, guk animeten du jentie, bermiotarrak hemen dausenak, gau horretan, urbilduteko lamerara, apurtxu bete Bermioko taldiek ikusten, Bermioko musiki entzuten, eta ondo pasaten, geugaz. Zein izaten da Bermioko erantzun, Orain arte zein izan da? Badanatariko kinju, azken bidarra josan dune, Bermion txosnatan josan dun, egualdi oso txarrain zauen, euripillo bat jauzi zauen, orduen txosnak beteta egon ziren, ez geu gaitzik, gure sentsazio azken finen esan zan, jente pillo bat egon zala gure kontzertu ikusten. Orduen posik, nuntxakun bebai, josan dun neguen, eta ondo, en fin, danatariko kinju. Batxutan jente gehiago kinju, beste batxutan gitzi hau, askotan kuadraten da bebai beste gauze batzuk azerrizen, orduen ez da errezabez programati Bermion. Ze gauze pillo bat egoten diez, emoten dau ez, gure herrizen gauze pillo bat programaten diez, urtien zier. Beste unien Gernikar bategaz berbetan, eta, karo, askotan interesgarri izan da, zeberak esaten zauen, Bermion asko, zuk esan zuen, orain, asko programazio oso fuertia dala, da nik esaten zaten nire ustez, igual Gerniken gehiago izen zala, edo movimiento gehiago daula, eta orduen esaten zaten, hori pasaten da, herri danatan, azken, zupetxaten zuzure herri zen ez da huela ezer, fijeten zara, azten zara fijeten, eta igual atentzio apur batea esaten zuzi, beteta dau, azte burutan, danateiko ekintxet dauz, zure esaten zu moduen publiko desberdinetarako. Ahí estás. Eta hori azkenin balorien inpinbiden gauze batan ikuste dut. Zuk hartuten zu hau programazio etxietara helduten dana Bermeon zer, eta hor ikusten zu eta izegunero dauzeu zer. Evidentemente, publikue, danatarit hau herri zen, eta danontxako egon bide. Orduen, programazioe pilo bat hau. Eta musikaldetik, antxerkize, zinie, umientxako gauzek danatari dau. Orduen, zu dinosune, balorien ipinbide Bermiotarrok itzen dune, eta herri zen itzen dizen gauzek bebai balorien ipinbide ez, Eta babestu. Eta babestu, Azken nien neunuen zu ikusten, da zuzatoen neu ikusten. Hori be apurbete landu inbiko da alan edo alan, ez da? Eta holan itzen da bebai, ni pentsatu, herri ze, komunidadie holan itzen da. Saretxe bat, ez da. Oso ondo, eta itxuk irratiari buruz, ia, zelako proposamena zu pertsona moduen, eta gero gura zuen talde moduen bebai bota? Proposamen modure guzu esan zelan programazioen edo... Eze proposamen duten zazu itxuk irrati eraberritu honi edo proposamen berri honi? Bitun, egiz esango txute, ilusinugaz hartun dut eta lehenengoko egunetan bebai egon nahi ikusten, eta asko guztada hori inzuien aldaketie youtubera izeten elkarrizketak, herriko jentieri, elkartieri, kiroltaldieri, eta dana. Eta esango txute, ez da pelotitxeko izedanak ikusi dutez, eta zorizonak irratizen lanin zauzien pertsona danari, oso ondo. Modernizein zuie asuntue, beste buelta bat emontza zuie, eta superpolitxo zauzie itzen lana. Eta, ez da, metik negora begire, holan jarraitzuti apurtxu be, eta innobaten, herriko jentieri, donori, abotxa emoten jentieri, herriko sortzaileri, kiroltalditan dauzenak, hauta besti, herriko jentintxako irrati bete esatie. Oso ondo, eta oin promozio apur bet, ia, esan zu bira maieran zauziela, ja. Ahí está. Eta etorkizunarako zer etorri alda edo sozial zu alde alanta? Gure asmue da hauntxe momentuen Bermiok datorren asteko kontzertu esango da gure azken kontzertue, birakue, eta gero zentrako gara, ja badakuz abesti batzuk ja asitxe sortuten, eta formie mongo txagu horreri abestizeri, eta gure intentzinue da hurrengoko disko bat plantieten hastie. Zema denpora tardakun horretan, ez dakigu. Azkanien horrek sorkuntza prozesue badakizu, zupe bai badakizu, ez dakizu lezen bat denpora emongo txasun oneri, orduen ez dakitz. Mimo sartungu, patxada sartungu, bebai deskantzo apurtxu bet hartungu, ze azken urtietan egon gara gauze bizek ustartuten alda batera, konponiten joten, eta apurtxu bet lasaitxun gora, ez du kontzerturik emongo momentuz,
eta bakarrik zentrako gara abesti barrizek sortuten. Gaur egun haulan hauri korrontie dau, ez da, igual apurbeten bede hauri sorkuntzan eta zuzenien egoti apurbe separa, eta esan bitu, hemen bira maiera ingu, eta gero ja, zentrako gara, neuk eunien, sorkuntzan, ez? Eta bueno, eta guk paraku, esan baku, herriko beste talde pilo bat hauz aktibuen, gauzek itzen, horren kontzertutan ikusko gara, ikusle modure, eta disfruteten, da lei. Eta okingu zer entzun, Bermion, ez da? Por supuesto, beti dau gentie, Bermiota raskok beti dauz konstantemente gauzek itzen, kotxaberan ambituen, eta da lei, aunque sea interesa okin eta kuriosidadi gaitzi, entzunin bidiez eta ikusin bidiez gauzek. Eskerrik asko geugaz egotiarren hemen tartetxu batez. Geure elkarrizketatxu hau eitzen, zuzenien gauz YouTubeen bebai, gure basun agortu gure jarraitzailiek. Eta Jose Aitor Alberdi dinozku, hasi dala jaize eta ondo pasateko danok. Así que, danontzako, ondo pasa. Ahí está, ondo pasa, Andra Maizetan.